Rosi Guarrotxenak gabon dinotzue. Zure eta nire artean, Bizkai Irratia. Koldo Serrak zuzendutako Gernika filma estreinatu zen atzo Malagan, Malagako zinemaldiko sail ofizialean lehiatuko dan pelikuletariko bat dala esan behar dugu honako hau. Atzo bete ziran, 79 urte, Gernika Lumo bombardea ebela eta atzo bertan izan zen estreinaldia. Koldo Serra da zuzendaria eta James Darcy eta Maria Valverde aktoreak protagonista nagusiak. Pelikulea Gernika Lumon bertan, Bilbon, Artziniegan, Barakaldon eta Lekeition grabausan iaz, eta aipatu duguzan aktorez gain, tartean Ibon Perez be hortxe agertzen da, eta gugaz daukagu, Ibon, Gabon. Gabon, Rosi, hemen gauz, hemen hago Picasso netxetik posteun bat metora, bai. Malagan berton, eta ez dakit, ametz bat bizitzen. Kasetaria bebazara zeu, Ibon, ezagutzen zaitugu hemen Bizkaia Irratian be, Malagan zagoz estreinaldia bizi izan dozu eta ondo baderitzozu atzo gertatutakoaren kronikatxoa egiteko eskatuko deutzutazteko. Zelan joan zen estreinaldia? Atzo estreinaldia ikaragarria izan zen, Koldo emozionau hemen Malagan, Picasso jaiosan liburuan, eta euskaldun asko bat urgian hemen, ekipoko jente asko, eta Bilbotik, Gernikatik, Nafarroatik etorritako jente asko. Gero Koldo gaz eta ekipoa gaz piziko goztatiek arte egon ginen hotelian, eta Koldo ezin eban lorik egin, eta beretan eskertu egin euskun beragaz egokia. Nik pelikulea Euskal Herrian grabun eban, baina ez nekian pantailan zer ikusiko zan, nik esan dutan zuzendariari zer bezerakusteko pelikulea estrenatu aurretik. Jentia ekit emozionatuta urten zan, oso historio euskalduna da, baina ondo lertzen dana, eta justo gainera unkigarria izan zan, atzo pelikulea ikustia, Gernikako bombardaketak, 19 urte egine bazan. Beraz, unkigarria esango geunke atzoko estrainaldia, hori izango litzateke titular nagusia edo? Unkigarri eta gainera, nik uste sari asko eramango dabezena. Badago lan kritikoren bat edo pelikulea ulertu ez dabena, baina osotasunean, irakurri daguzan kritika guztiak, ez dakit dago ezean adibidez, vanguardiak oso kritika positiboa kaleratu dau. Pelikulea gainera ez doi bando desberdinei buruz, beti gauz akostun gauta, horituta, gerra gura zibilari buruzko pelikuleak, ezkerreko jentientzako dirala eta ez, baina pelikulea hau edonork ikusi dezake, naziak agertzen dira, rusierrak, gerra zibila beste ikuspuntu batetik azaltzen dago ez, pelikulak. Ezkenean jentiak ateratzen dauz bere konklusioak, eta ez pelikula nahiko zabala eta ikuspuntu desberdinak eta errespetatzen dabezana, hori bai. Gero, pelikula amaitzen danean, izan egiten da ez, bertan, Espainiako gobernu ezberdinik ez dutela sekula bombardak eta bera kondenatu, eta hau jentiek ez du ondo ulertu. Kritikak hortik joan dira ez, bereiak ez dute uste gobernuak edo, oraindik ez nizan dagoela onelako gauza bat kondenatu, edo onelako bai. Ibon, zeuk beraz, atzor arte ez dozu pelikulea oso osorik ikusi, atzo ikusi dozu lehenengoz? Nik zatiak ikusi nebazan, eta buruan puzlantzeko bat izan dut, nik eszenak eta bestenak eta ikusita, baina ez nekien amaituko zanik, eta benetan izugarrizko sorpresa eman dut. Pelikula dramatikoa da, romantikoa baita, baina pestoneko bulegoia daukatzetik eta biznekin honako ametsuko zanik. Sorpresa eman dute neuke bai. Zelan ikusi dozu zeure burua, pantaila arraldoian? ETV-ko kasetari bat zegoen ilargoan, Bilbotik tole izana, eta nik izan hau zan. Ego agertzen nazi nien edo, abizeuko zut edo, baina ez dakit, hain joan zan dana hainari, ni gainera estena dramatikoetan agertzen naiz. Ikusi nintzen, baina
ez dakit, gainak kristoneko mozinoa dauko nire estenak, erdi-erdian jarri duztie, bombardaketa lanunian, eta benetan, benetan gainan nik ezin dute gauza askorik aurreatu bestela, pelikula guztia estopeuko dutzuet, ondatuko dutzuet, bintzat argumentua, eta agertzen naiz, igual ez dakit 4 minutuan edo. Zein da zure papera? Nik Jose Gernikako alkatea zanaren zakitzenan esan, bezkatzenaren papera edo egiten dut. Gernikako merkauan agertzen ezen dengo, segueltatxo bat emoten, dina dagoan ikusteko edo, eta bombardaketa altzen den momentuan, alkatea gaznago, jendeari, ez dakit, errefugioetara teramaten, anariet emoten, da gero, aktoreak salbu jartzen, aktoreak o protagonista nagusiak. Horre gauza bat gertatzen da, egazinetatoz, eta, horretzen momentu horretan harrapatzen duzku bombardaketa perak. Pelikula nahiko lasaia da, eta bombardaketa altzen den momentuan, kuentia bitu ingo da. Oker espanago hizkuntza bat baino gehiagotan grabausan pelikulea, eta zuk zeuk euskeraz egiten dozu, ezta? Bai, gainera Gernika inguruko euskera dabiltzen da, nire ustez, euskalkinik eta politena ez, eta nire arrebanen anaia Feliz, hau izan zen, gudaria izan zen, eta homenajia egiteko edo homenaldi egiteko, legeiteko euskalkia erabiline ban. Gero hilaiak eta nigaz egozan, eta zan zidaten, Oslien daukala, lekiterrez hitzegitia eta lekiterrez hitzegine ban. Bai. Eta... Barkau. Gero gainera, Rosi, komentatzen otzuan ez, ez dakit hau entzuten da, euskeraz gain alemaniera, espainola, noski, eta ingelera baita. Eta Maria Valverde eta Ilden Eskolarre torek, oso ondora ematen erabiltzen dute euskera. Netan, batez ere Ilden Eskolarrek, gerrikakoa dala ematen dau. Grabazioa bera, zelangoa izan zara esango zeunke, 4 minututan agertuten zara, baina imaginetan dut 4 minutu horrek grabatzeko, behar bada denbora gehiago beharko zala, ezta? Nik bai, 4 minutu horrek grabatzeko, zilegunean egon nintzen, tokita ezberdinetan grabatzen. Denbora oso gutxira gero pantailan, baina realitatean bestakit gunean zemate orduzatuko nebazan. 12 ordu? 12 ordu bat, bai. Bera planuak eta oso zainduak iraz, efektu bereziak eta sartzen dutziez, eta argi eta ez dakit oso plano bereziak dira, eta argazki ere, pelikularen argazki ere oso polita da. Beraz, nik ulertzen dute hainbeste ordu sartu izana, gero pantailena 4 minutu eskaz agertzeko. Zuretzat, aktore modura lehenengo lana izan da honakoa, esperientzia aberazgarria, ez da, zalantza barik? Esperientzia aberazgarria, baina nire zinten sartu honetan aktore izan nahi dudalako, baizik eta horita zalako, Gernika bezalako, Gernikaren bombardaketa zinemara eramatia. Ez da egin pelikularik pantailan dian. Eta nola nire familian guderiak eta izan doazan amaren famili partetik. Nire polita izan zen, lekeitio parien eta lekeition grabatzea, gabai horretako errotea jarrita. Gentiak kaletik eta paratzea, argazkiak eskatzea. Bino gainera, dekoratu eta ikusita, dekoragoak eta ikusita, jentea nolagoan jantzita ikusita, erraz salten zela paperian. Gatxena, bombardak eta bera errepresentazioa da, ez? Zezula lasaizagoz, zeure 2016 garen guztian, da papatian, zuzendariak otzegin egiten dutu, zbat egiten dutu, abioiak eta datozela esateko, ez? Da, zuke ikara hori edo, telebistan pantailan adierazteko. Eta hori zera gatxena. Gentiak ezin zuen irudikatu hori, haibez, emakume batek, bere alabari, artegiko bat eman behar izan utzon, paparien sartzeko, arrezka egoan denpora guztia urduritasunagatik, da orduan txeraz izan benetan negarrez, baina umiek ere kristoneko papera egiten dute, benetan. Ez da, ni pelikulan agertu nahizelako,
Ia 2000 ez da izan dira, eta ez dakit non aurkitu dituzten, baina benetan ondo egiten dutela beraien papela. Bueno, orain Euskal Herrian ikusi beharko dugu, ez da, pelikulea, ez dakit zein bide jarraituko dagoen hemendik aurrera? Gernikan zerbait berezi egin nahi daugie, honekin supervivientiekin, baina zineetan ez da ikusiko, jendeak ez da ikusiko irailaren bederatzi darte. Negozatxo harri bat egin nahi dute Bilbo eta New York artean, zerbait berezia, pelikula bera estatu batuetan eta mundu mailan ikusiko da, eta orduantxe arte ez da ikusiko gehiagorik pelikula, baina bai zuzendariak berak udara arte, hemendik udara, zerbait egin nahi dut guala. Pentsatu pelikula ez astuteko edo izirik jaletzeko. Ibon, eta zeuk ez dakit orain aktore lanetan jarraitzeko asmorik daukasun? Aktore lanetan jarraitzeko asmorik ez, esan ditemen lekitxoko lagun batek sariak eta irabazi ditu batek kortometrei batian agertzeko. Orain kasetariarenak egiten. Nik Gernikan berez, kasetari baten papela egiteko nintzen, baina pelikulan agertzen diren kasetariak ez dira euskaldunak, ez da lausirarik agertzen, kanpokoak dira, eta nik ez duen kanpoko kasetari baten perfila moten baratira altuak, goizuak, eta kontakoa naiz. Momentuz ez ez ikusten kamaratzian baliteke, gidoiak eta idazten, baina ez ikusten aktore ezagalian. Ibon, eskertzen deutzugu minutu honek gugaz emon izana, jarraitu eizu, ondo, hemendik aurrera be, eta zorionak egindako lanagaitik Gernika pelikula honetan, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri eta emango dutzu eta sarrerak pelikulea azkenetzen danean. Eskerrik asko, Rosi. Oso ondo, Gabon, bai.